Gasteiz, lehen mailako kirol ekitaldi askoren lekuko izan da historian zehar. Horren adibide da esaterako, 1954ko irailaren 19an Deportivo Alavés eta Futbol Club Barcelona taldeek Mendizorrotzan jokatu zuten partidua. Tokiko taldea lehen mailara igo berria zen, bi denboraldietan kategoria horretan jarraitzea lortu zuten. Topaketa berriztatu berria zuten Mendizorrotza zelaian izan zen. Berritu zutenean funtzezkoa izan zen klubaren eta 1949tik Mendizorrotzaren jabe zen Gasteizko udalaren arteko harreman ona. Mila bederatzireun da berrogeita amairu, 1954 denboraldian, hasi zituzten lanak, tokiko erakundeek abala emanda, kreditua lortu ondoren, eta tribuna berriak eraiki zituzten. Alabaina, taldea lehen mailara igotzeak obrak bizkortu beharra ekarri zuen. Lehenago, 1951an, Radio Vitoriaren emanaldietarako dorretxoa inauguratu zuten. Zeina Santiago de Pablo historialariak adierazten duenez, Mendizorrotzaren markaren irudia izan baitzen luzaroan. Urtebete geroago, 1952an, udal aurrezki kutsak diruz lagundutako megafonia sistema inauguratu zuten. Mila bederatzireun da berrogeita amalauko bigarren liga jardunaldi hartan, Mendizorrotza bete egin zela nabarmendu zuen tokiko prentsak, eta partidua bina goleko merdinketan amaitu zen. Bartzelonako izarra, Ladislao Kubala, ezin izan zen jolastu, lesionatuta baitzegoen, hurrengo denboraldian jokatu zuen 1956ko txailaren 28ko partidan, zeinetan Alavesek, bat eta hiru galdu baitzuen Barsaren aurka. 1955tik, El Correo Español El Pueblo Vasco egunkariak antolatu zuen Espainiako txirrindularitza itzulia, eta horrek areagotu egin zuen euskal presentzia itzulian bi hamarkada baino gehiagotan. Adibidez, 1956an, azken bi etapek Bilbo Gasteiz eta Gasteiz Bilbo ibilbideak egin zituzten urren ez urren. Hala, maiatzaren 12an, pelotoia goizeko 11ak baino lehentxeago irten zen Bilbotik. 207 kilometroko azken aurreko etapa hartan, Urduñako eta Herrerako mendate garrantzitsuak igo behar zituzten. Txirrindulariak Gasteizko kaleetara iritsi baino lehen, moto erakustaldi bat egin zen, tokiko prentsaren arabera, ikusleak entretenituta egon zitezen, eta bitartean, bozkorailuen bidez etaparen bilakaeraren erreferentziak eman zituzten. Egun hartako irabazlea, Benigno Aizpuru bizkaitarra izan zen, eta ia 7 ordutan egin zuen ibilbidea. Hurrengo egunean Gasteiztik irten eta Bilbora iritsi zen azken etapan Rick Van Stenbergen belgikarra izan zen garaile. 1956ko La Vueltako txapeldunaren maillotoria Angelo Conterno italiarraren zat izan zen. Zeina Jesus Loroño edo Federico Martín Bahamontes txirrindularia handiei gailendu baitzitzaien.